Etorkizun urrun batean, makinak eta natura astralurtargo izakiak imperio galaktiko berdinean bizi dira. Oreka auskor honen atzean konspirazioa eta izua dira nagusi. Robotak eta astralurtarrak gizateria suntsitzeko elkartu dira, baina gizakien erresistentziak arazo bat du. Etsaia, larruazal biogenetiko artifizialarekin kamuflatuta, imperio galaktikoko hiriburua den Gropius planetan infiltratu da. Erresistentziak mehatxu honi aurre egiteko dibizio berezi bat sortu du. MVRDV dibizioa. ¡Sus extraterrestres! ¡Sus extraterrestres en eso! Peio! Zer egin ditek? ¡Mendekatu nazazu! Peio! Peio! Nere kode izena Joe Palmer da. MVRDV-ko soldadu bat naiz, eta bi susmagarriri test konputerizatu bat egiteko zorian nago. Utzon eta Azumtor. Honela jakin ahal izango dut, bietako zein den estralurtarra eta zein errobota. Jakin baitakit, errobotak barruan lehergailu fotoplutonesiko bat daramala eta estralurtarrak bomba horren aktibagailua daukala. Gizateriaren patua nire eskuetan dago. Ongi da, asgaitezen lehenengo galderarekin. Utzon, basamortu batetik zoaz, eta galapago bat topatzen duzu lurrean buruz bera. Zer egingo zenuke? Buelta eman eta lagundu, ala bertan hiltzen utzi. Zer da galapago bat? Dordoka mota bat. Rontzauka zopari. Utzon, galdera berdina? Buelta eman eta soto pitzatu. Bigarren galdera. Zuntor, kaletik antzoaz eta izugarrizko emakume eder batekin gurutzatzen zara. Zer sentituko zenuke? Soto pizatzeko gogoa. Utzon, Emakume? Zer da emakume? eta posible. A ver. No saluda, tío. Senteten itzekate akatxikan hauek. Ke timo, eta horrein zer? Zer egingo den nik honekin? Osea, zer joan behar naiz? Sindikatu mana eskatzera material hobea? Iangero puta bale mana sindikatu? Eta esango dute, ez, sekaro erazu, el impreso tal, ez dakit zer gata. Eramaten impreso esango dute, ez dela korreko egokikoa. Eta orduan bideko naute, ez dakit nomos bidete kanbera, eta orduan esango dute una senyora con cara mustia. Aizu! Hemen estralurtarra ni naiz. Tu ziniste. Uste duzu honek? Estralurtar itxura da... A ver, zerbait bereziagoa, almen bat edo lako zerbait. Telegarria naiteke. Baina hori ere esango guk egiten du. Aski da! Nazkatu naiz, dana pikutara! Eta gustatu zaizu? Bai, baina ez.